Mi esker. Eskerrik asko, Karmele. Bueno, lehenik, Karmeleren bitartez iritsi zaineri gonbidapena, berari eskerrak. Ezagutzen ginean, 2002. urtean kointziditu gendulako guezin, baino urteak pasa dira, Bueno, bestalde, Arrasate Euskaldun dezagun elkartari eskerrak, euskalgintzan egiten dezuten lanagatikan, eutxi, gainera garai honetan euskerako lako jazarpena jasotzen ari den garai honetan, eutxi, inoiz baino gehiago, animoak, besteik ez, noiz bai lortuko dugu gure herri hau batzea, osake animo jarraitu horretan, bai? Bueno, zergatik esan dudan baietz aurkezpen hau egiteari. Batetikan min egiten du olako idazle, olako ekintzaileak hor bazter baten eukitzea horren beste denboran. Nere borroka personala Euskal Herrian sortzen ditugun jainkoekin da, erakundeetan sortzen dituzten jainkoekin da, eliteak identifikatzen dituen hoiekin, eta iruditzen zaitegi nahiko baztertua izan dela beste askoren artean. Eta batipat horrekin, hitz egiteko gogokin harrapatu nazuela esan dengo izuet, denbora baita ere prestatzeko, denbora apur bat, ez nahikorik, baina, bintxikira, saiatu nahi zaldan osoena egiten, eta gaurko asmoare etzan nik diskursoa botatzea baizik eta elkarrizketa bat egitea, eta, saiatuko nahi zuena gertuatzen, eta berbada lagun bezala itzengo izuet askotan, orduan nire hitzak ez bali madera zuzenak batzuetan bihotzetik atatzen balen bezaizkit barkatu. Baina, zea onenakin egiten duela bintzat jakin. Honen aurretik gogoan hartu nahi dut ez ditut itzaldi asko eman, Arrasaten bigarrena izango da, tesia aurkeztu nenean etorri nintzen, ben batzuk ere gogoratuko naute, gutxi batzuk, eta berriro diot Arrasakoeteko herriari eskerrak ematea bintzat zaitegi ekartzeko aukera eman diazu delako. Bestalde batetik gogoratu nahiko nuke Jose Angel Azkuntze, berak ere aukera eman zidalako birritan erbestearen inguruan zaitegi ekartzeko, goian bego, baina berari esker baitare euskalduna izan arren euskaltzalea ezalako, eta aukera politia eskaini zidalako hortan. Lehenengo kokatu ingo zaituet, nire tesia aurkeztuko izuet, eta une honetan tesia berriro irakurrita, urte asko dia irakurtzen ez dudala, esan nahi dut tesiak proposamen baten inguruan eraikitzen diran
ikerketa akademikoak dira, eta nire tesia ez da beste mundukoa, nahiz eta lore guztiak jaso bere garaian, lan akademikoa da, unibertsitate mailarako egiten dana, eta lan akademiko horretan, helburu konkretu batean kokatu gendun jokintzaitegi. Esan behar dut proposamena Paulo Iztuetak eman zidala, bere garaian Nikolas Ormaetxea Orixeren inguruan lan izugarri bat egin zuelako, eta berak ere azaltzen zuen, ezin da ulertu Orixe zaitegi gabe, ezin da ulertu zaitegi handima gabe, eta hirukote honek egingo duen pizkunde eta berpizkunde garaian, nik ustet gaur egun horrek markatu duela euskalgintza azkeneko 50 urte hauetan. Gero zuek balorazioak atera, eta esango diazue, beste hainbat egilek esaten duen bezala, zaitegi porrot egin ote zuen edo ez, zuek atera kontuak. Ni bintzat mahai gainean jartzen dut. Tesiarekin, esan nahi dudana tesi prozesua burutzen dugunean, guk hezkuntza alderdia aztertu nahi gendun. Zer egin zuen zaitegik hezkuntza munduan, hori da aztertu nahi izan genduna. Abiatu ginenean, ez genekien zerrez. Eta abiatu ginen, jakin gabe nun sartzen ginen, zen olako putzutan sartzen ginen. Eta goatzen dut, prozesu honetan gutunak izan zirela izugarrizko aurkikuntza, zaitegiren pentsamendua eta bizipenak horra azaltzen direlako, hainbat jendekin eukizituen harremanak ere identifikatzen zituelako, etxaiak tartean, eta hainbat gauza ikusgarri topatu genituelako. Baina ez da izango jokin zaitegiren dokumentu bat topatzen dugun arte nun adirazten duen Euskal Ikastetxe Nagusiaren kurrikuluma zein izan behar duen, orduan iriki genituen begiak. Jazta badugu. Bitarte guzti horretan egon ginen lanean, urtetako proposamena, urtetako ikerketa izan zen, eta hori deskubritu ez gendun arte, ez gendun amaiera ikusi. Eta nik ere arna sartu nuen. Esan barrut niretzako ikaskuntza prozesu zorrotza izan zela, Paulo Iztuetaren ondoan lan egitea izugarrizko izua ematen zuelako, olako euskaltzale, olako hizkuntza, olako lanak eginda gero, nien naiz inor bere ondoan, maisua bera da, eta hari eskerrak ere atagenduna lan haure adirazi nahi zuet. Berari esker nagoela hemen, eta bere izena gogoratzeatik botatzen dut horrekin. Baina, bueno, tesia egin genduen eta tesiarekin amaitzen da prozesu bat. 2013tik aurrea, zaitegi desagertu zen bai nire bizitzan, bai unibertsitatean, eta ez da izan azkeneko urte hauetan beste hainbat Pauloren semea, Ibai Iztueta, Ariz Garmendia eta beste idazle batzuk topatu ditudan arte, ez gera berriro jarri martxan. Hemen edo baita daukagu Josek, Euskal Herriko hezkuntzaren historian lanean eta museoan lanean egondana, hildo horri jarraitzen diogu guaindikan ikertzen eta aldana egiten gauzak publikatzen bestik ez baldin bada. Baina bueno, kokapen txiki bat. Kokapen txiki bat egingo izuet. Bueno, hasten baldin bagea azkeneko 200 urtetako euskal mundua aztertzen, zaitegi kokatzeroko garaian, eta ez heldu hau, ez izan zorrotzak pizkundea hartzen dugunean. Pizkundea epez hartzen dugu 1876 foruen aboluziotik gerrar arte. Naiz eta nahiko antzua dan eztabaida belaunaldienak, taldeak, baina utziko dugu beste egun baterako. Baina, pizkundea identifikatzen dugunean guretzako gauzak oroipenak dira, baditugu Dabadieren, baditugu lore jokoak iparraldean, baditugu euskal mugimendu asko. Guretzako behar bada, gertuan ditugunak, oinatiko batzarra izango da, euskaltzaindiaren sorrera, eusko ikaskuntzak, prozeso guzti horiek. Eta horiekin batera lotzen ditugu hainbat izen. Eta izen horiek izango dira klabeak. Garai honetan ere emango da beste fenomeno bat, dela modernidadearen hasiera, gizarte bat nola modernizatzen den, eta euskal munduan ere fenomeno hori ere emango da. Baina garbi izan, euskal mundua, garai horretan, kultur mugimendua oso txikia da, oso elitista da. Eta hemen ematen diran jarrera, pentsamendu jarrerak, ezagunak Naparra Bagina kanpionen inguruan kokatu ginake, baina hemen Gipuzkoa Bizkaia inguru honetan abertzaletasunean kokatuko ginake. Eta behar bada abertzaletasun gogorrenean, ulertzen dugun kontzeptuan. Jesusen Lagundian ere mugimendu hori emango da, eta horixe mugimendu horretan egonda, are gehiago. Gero sartuko diot, pintzelada bat emango diot horixeren garrantziari. Baina, ulertu
mugimendu honetan indarra hartuko duena kulturgintzan gurean, hau izango dela. Eta behar bada ezagunena guretzako, Aitzol izango da, Tolosarra. Hainbat autore ditugu eta jainkotu ditugunak ere hori izango dira. Baina, bueno, ikusten duguna da, pizkunde mugimenduan, kultura, politika, hizkuntza eta identitatea bat datozela. Eta hori identifikazio importantea da. Zer da sinisten duguna. Eta zer da islatzen dana egile guzti hauen barruan. Zer da beraien pensamenduan egituratzen dana. Bueno. Beste hainbat autorek hartutako iritzia kontutan hartzen ditugu, erabilikoet Txomin Peien. Eta Txomin Peienek deskribatuko du jokintzaitegi ekintza gizon modura. Eta ez bakarrik uzko gogoan egingo duena, tradizionala dan ikuspegi hori pizkundean egituratzen dana, eta gero 50. hamarkadan gazteekin modernitate hori egituratzen hasiko dana. Biak batzen ditu bere aldizkarian. Zubilan bat egiten du. Eta uzko gogoa ikusiko dugunez izango da, ekintza, iritzia emateko toki bat, pentsamendu bat adirazteko toki bat, eta oso indartsua. Garai horretan, bere ustetan, indartsuena. Eta idazleak kontutan hartzen bali ditugu, hala da. Euskaltzaindiaren gainetik. Pentsamenduz. Baina guen. Bueno, orduan, baditugu pentsamendu guzti horretan. Jainkoa, aberria eta euskera. Hori da, Jesusen lagundian, horixe, Jesusen lagundian eta horixeren jarraipenean izango dian euskal idazle guzti horietan, hori izango da beraien Biblia, beraien pensamenduan egituraketa. Nun egituratzen da? Eta hau da oso interesantea. Jesusen lagundian garai horretan 1920 urtean egituratuko dira Euskal Akademiak. Eta hau izugarrizko aldaketa izango da. Euskal Akademiaren barruan, nazio bezala, herri bezala, identifikatuak izango dira juniorrak, ikasleak direnak. Eta hemen nork garatuko du kontzeptu hau edo lanketa hau, horixe bera izango da. Horixe bera izango da, oinan lehenengo Euskal Akademia sortuko duena. Eta gero izango dira bestera, 22an, 23an, izango dira Loiolan, Apalategi eta Aita Estefania. Eta horiek dira guretzako, beraientzako eredugarriak izango diran personaiak. Zer egiten zuten? Poesia. Edertia deitzen zutena beraiek. Eta egiten dutena da asko itzulpena. Egiten dutena da Greziako autore klasikoak, latinez eta grekeraz dien autore guzti horiek landu eta euskeratu. Eta hemen oso importantea izango dana etorkizunean, izango dira ze hiztegia erabili. Eta hiztegi hori ere egituratuko da Jesusen lagundian. Ze garai horretan eredu bakarra ez dago. Eta euskal munduan lan egiten duten hiztegi asko dituzte. Eta hemen, topatzen dudan, Olabide eukiko dute hauek. Eta beraientzako eredua, euskeraren eredua Olabidek zerkatuko du. Kontu izan Olabidek garai honetan jara sortuko duela nork eredu hori. Gero kortak ere moldatuko duena. Eta hor daukuzute ja lehenengo planteamentua. Aberria, barkatu, jainkoa, aberria, hizkuntza, hiztegia, eta zer egin, euskera edertu. Eta hau izango da beraien pizkundea, Jesusen lagundiaren barruan emango dena. Oinan aurrena, gero Loiolan, eta gero Errepublika sortzen danean, kanpora bialtzen dituztenean, Marnefen eta Morialmen. Eta oso kuriosoa da, ze Marnefen zuzendaria jokintzaitegi izango da 1924an. Eta Aita Estefania, Morialmen. Eta izango dira, Oinako eta Loiolako egoitzak, Belgikan. Eta zaitekik egingo du bere lehenengo aldaketa, bere izaeraren adibidea. Ez du bakarrik poesia elertia landuko, erretorika ere bai. Eta izugarrizko aldaketa da. Euskal pentsamendua nola bota erakusten dagoelako. Zer bota, zer esan, izugarrizko aldaketa. Horretik diot, oso importantea dela, iturri horietan irakasleak nortzuk izan zituzten adiraztea. Eta poesian, badago, modernidadea eta tradizionalismo horretan badaude bi izen. Aita Errandonea eta Aita Estefania. Aita Errandoneak poeta klasikoak lantzen ditu, Aita Estefaniak kontzeptuak barneratzen dituen personaren azterketa egiten du eta modernismoa aztertzen du. Eta zaitegi ikusten duguna da biak ikutzen ditu. Horixek tradizioan geratzen da moduan,
zaitegik beste ate batzuk ere irekitzen ditu. Bueno, beste kontu bat, Aitzolen belaunaldia aipatu dizuet, Tolosako mugimendua Aitzolek egituratzen duena, eta ikusiko duguna, behar bada, abadieren kontzeptu horretan, euskal jaien lore joko horietan egituratzen dena, erreferenteatako bat izango da zaitegi bera. Eta ikusiko dugunez, 1984an Zarauzko olerti jaialdia irabaziko du, Lizardiren aurretik. Ikusteko bere maila zenbatekoa da. Saritua, beak saria ez du jasoko, anaia jasoko du, bera Marnefen dago, Belgikan. Bueno, aipatu nahi dut, labur, Paulok egindako azterketa txiki bat idazleen inguruan. 1983an Paulok egin zigun lanketa bat, eta izan zen garai hortako autore batzuk hartuko ditut, eta bere euskarazko produkzioa zein da neurtuko dut. Ikusteko zaitegi berare gora aipatzeko egiten dut. Eta hartu zituen, Horixebea, Azkue, Barandiaran, Lekuona, Aitzol, Lafit eta Michelena. Oso ondo. Eta egin zuen ariketa izan zen, hartuko du bere produkzio akademikoa, eta neurtuko dut zenbat egin duten, eta ze hizkuntzetan landu duten. Azterketa lehenengo azterketa egiten dugunan liburugintzan, ikusten duguna da guztietatik liburugintzan euskeraz soilik egitera zuzenduko direnak horixe eta zaitegi direla. Euskal pensamentua, pensamentu tradizionala. Azterketa egiten balin badugu, produkzioan azterketa egiten balin badugu, ikusiko duguna da batzuek bakarrik erderaz idatziko dutela. Eta izenak gorde egingo ditut inorez mintzeko, eztabaida hori datorren urtean, Ibaiek jarriko du mahai gainean. Orduan ikusten duguna da bi talde osatzen direla, euskal pensamendua hizkuntza batean lantzen dan, edo castellanoz ere landu liteken. Eta eztabaida hori izango da 1950 urtean emango dana. Euskal pensamendua euskeraz da, edo euskal pensamendua euskeraz eta gazteleraz egin liteke. Tesiak egin hau gero hori amaieran. Orduan, ikusten duguna da hainbat autorek. Eta kuriosoa da, Horixek aipatzen du, Horixek kutxuna, Paulo Iztotarentzat, Horixek asko dauka eginda castellanoz. Eta kontue da, Euskadi egunkarian behartu egiten zuela zuzendariak castellanoz egiten. Eta hori da, 50. hamarkadan errepikatuko dana. Euskal aldizkarietan zer idazten da, baina hori bigarren parterako. Bueno, ulertu, ikusti. Euskeraz bakarrik idatzi duen euskal idazle bakarra dugu zaitegi. Ikasle garaietan, itzulpen batzuk heladeraz edo latinez egindakoak ezik, ikasle garaietan, baina horiek ez dira hemen aztertzen, egindako produkzio guztia euskeraztu. Eta hau da izugarria. Bueno, nik ez dakit Guatemalako kontuak entzun nahiko zenituzten edo ez, baina behar bada, eta denbora askorik ez dizuet kendu nahi, baina Guatemalako hainbat pintzelada emango ditut, baina sartuko naiz Euskal Herriko gaur eguneko azterketa horretarako bideratu duelako, zaitegik zer egin zuen horretan aztertzen nahi gehalako. Baina zerbait botako du Guatemala inguruan. Liburuetan, Euskal gobernua, Errepublikako Euskal gobernua erbestean nola egituratzen den aztertzen lanean oso ezaguna zaizkigu, Uruguai, Montevideo, Argentina, Venezuela, Caracas, México, Nueva York, John Bilbao, Londres eta Paris. Guatemala ez da horren aipatua. Badira urte batzuk, Mexikoko mutil batek, Arturo Tarazenak, tesia interneten dago, merkea da, hartu dezakezue. Berak, lagun batek esan zion, Guatemalako konsulatuan, Parisen, dokumentu asko zeudela. Eta dokumentu horien artean, Enrique Muñoz Meani, izan zen Asuntos Exteriores, ez dakit euskeraz esaten, baina kanpo harremanetarako ministroa zanak, harremanak Irujorekin,
harremanak zaitegirekin, harremanak bazituen, orduan gutun pila bat zegoen da, dokumento pila bat zegoen, garai horretakoa, 1944, 1951 artekoan. Orduan, okurritu zaion lan bat egitea eta liburu mardul bat aterazun. Hor ikusiko duguzuten gero Kaligariz dokumentua, izango dela Triako dokumentu bat, nun gure Jokin Zaitegi bertan azaltzen da, bertatik atera dut. Nik ere nun ezagutzen, garaian entzuna neukan, komunikabideetan zerbait irakurrita, baina horren garbi enekian. Jakintzazu eziak ere gurutzatua zeola gure gizona, Guatemalan gertatutako hainbat egoerarengatik, baina bueno, dokumentu horretan, barkatu tesiaren izena, Guatemala, la República Española y el gobierno vasco en el exilio. Izugarrizko lan polita. Polizien nobelak, espioitzak eta gustatzen bat zaizkizue, benetako historia. Eta hor gure zaitegi, Arrasateko zaitegi, tartean egongo da. Orduan, harreman sari honetan, Eusko Jaurlaritza saiatuko dana, izango da, kokatzen bere jendea, batipat harreman ekonomikoetarako egingo dituen mugimenduak izango dira. Orduan, Guatemalako gobernuarekin egiten duena da hitzarmen bat. Jarri gure jendea, Guatemalako kontsul bezala, hainbat herrialdetan, eta izango ditugu Sofia, Belgrado, Varsovia, El Cairo, Tanger, eta abar, eta abar, eta abar. Agirre lehendakariaren anaia, Pragan egon zen. Guatemalako kontsul bezala. Eta hainbat euskaldun jarriko dituzte baita ere han. Guatemalakin sortzen da harreman guzti hori, zaitegiren bitartez bideratuko. Hainbat euskaldun, 600 euskaldun iritsiko dira Guatemalara, eta zaitegin bitartez harreman hori izango da. Enrique Muñoz Mueanik eta Guatemalan zuten euskaldunen kontaktua zaitegi bera izango da. Landibar euskaletxea egongo da hortarako, eta baino bereziki zaitegi. Zergatik, oso ondo konektatua zegoelako unibertsitatean irakasle, gobernuakin, Jakobo Arbeten gobernuarekin eta aurreko gobernuarekin harreman zuzena zuelako. Ezin esan, baina bere garaian Contreras irakasleak zioen Jakobo Arbentzen aholkularia zala. Akaso idazkari nagusia. Aholkularia garbi dago. Hezkuntza legea, 51an egiten duten hezkuntza legearen zuzenketetako bat berak egiten duelako. Ateratzen zen olako personajea zen Guatemalan. Oso ezaguna. Baina, bueno, zer egiten dute? Kokatzen dituzte PNV-kok bere harreman komertzial horiek eukitzeko, ze bestela gobernuaren subsistentzia ez da izango. Badaude hor aurretikan ateratako PNV-en negozioak garai horretan frankismo garaian, bomba bat Inglaterra, bomba invento moduko bat saldu nahien Inglaterrara, eta barba dituzte, ez? Harreman honetan ezaguna izango zaiguna izango da Antonio Zugadi, lehenengo Guatemalan Espainiako kontsul, eta gero Mexikon, Euskal Herriko, baita ere Espainiako kontsul bezala agertuko zaiguna. Eta harreman hori gizon hau dator El Cairotik, eta deitu harreman komertzialak petrolioan Eusko Alderdi Jeltzalentzako. Baina, hori beste histori batzu dira, beste negozio batzu dira. Oso interesantea da garai guzti hori, eta baina ulertu kontaktu bereziena zaitegi dela herri horretan, gobernuarekin. San Carlos Unibertsitatean ere baita ere baditu bereak, udako ikastaroak sortu zituzten, gero eredu hori ekarriko du honuntza euskal irakasleak prestatzeko, harreman asko egingo zituen, baina bere ekintza importantena, gureari begira, Eusko Gogo aldizkaria izango da. Zertarako da? Barkatu, Eusko Gogo aldizkariaren aurretik, Mexikon Monzon egongo da. Eta Monzonekin ja egingo du bere lehenengo mugimendua. Eta izango da Pizkunde argitaletxea sortu. Horretan bere bi lan argitaratuko dira hor, Platonen antzerki liburu bat eta Goldaketan poema liburua, Mexikon argitaratuko ditu. Eta egitasmo hori, argitaletxearena, Irarkolarena, beraiek esaten duten bezala, Monzonek eta zaitegi bultzatuko dute. Lehenengo egitasmo labur hori, ze Monzon 2 urtez bakarrik egongo da Mexikon, gero horren jarraipena izango da Eusko Gogo aldizkaria ateatzea. Eta lehenengoa osorik berak egin zuen. Eta lehenengo horrekin hasiko da kaptazio bat egiten, harreman sare bat egiten, atzerrian dauden, oso ondo harremanduta zegoelako, atzerrian dauden euskal idazle guzti horiek biltzeko. Zergatik, euskeraz oso gutxi idazten dalako, ez dagoelako euskeraz non idatzi, ulertu adibidez euskerak
37tik 53 bitartean 2-3 aldizkari bakarrik aterako ditula, 53an bakarra, 54an bakarra, eta bene-benetan produkzioa eta bakarrik euskeraz egituratuko duena Zaitegi izango da, Eusko Gogoarekin. Bueno, zer da egingo duen hurrengo mugimendua, ulertzeko ze importantea izan zen Eusko Gogoa aldizkaria. Ekarriko ditu, batetik, Euskal Herrian dagoen idazlerik ezagunena, horixe, eta kontratatua izango da aldizkarian. Eta irakasle bezalarea erituko dira Zaitegik eukiko dituen eskola horietan. Eta gerora ekarriko du Handima ere bai. Eta Handimaren lana da izugarria. Gehiegi, nik neuk ere, gehiegi aztertu ez dudana, egiteko dagoen lana. Baina, bueno. Mirande ere, Parixera bueltatzen danean Monzon, Mirande aldizkarira Monzonek ekarriko du. Eta Miranderen influentzia Eusko Gogoan izugarri importantea izango da. Gehien bat, hiztegi gintzan. Ze mundu berri bat sortzera doaz, euskeraz gai guztiak lantzera doaz, eta hitzak ez dira existitzen. Urrun sortu behar dituzu, sail bakoitzean beharrezkoak diran euskerakozko hitz guzti horiek sortu behar dira. Inoiz ez dalako zientzia egin euskeraz. Eta hontan ere, hiztegi gintza horretan, beste hainbat idazleen lana kontutan ukitzea, eta honetan Mirande izango da, zoragarria, daukan ingles munduarekiko, batzuk alemaneko esaten duten arren, ingles munduarekiko daukan harreman estu hori dela eta. Mirande izango da oso importantea, Zaitegiren bizitzan, Eusko Gogoan ere. Bueno. Vale. Nik bota izan dituten nire tesian, hainbat egile kritikatu izan duten, nik azterketa historikoa egiten dezunean, saiatzen zea dokumentuak, evidentzia horiek bilatzen da gero kontakizun hori osatzen, ez? Bere garaian ezken neukan informazio guztia, hainbat gutunak faltatzitzaizkigun gutunetatik, 1000 piko gutun genituen Zaitegiri igorritakoak, Zaitegik bidalitakoak bakarrik 250. Hor faltatzitzaizkigun, 1000 gutun inguru faltatzitzaizkigun. Gaur egun topatzen joan gera, gehiago eta informazio gehiago eskuratzen. Baina galderetako horien barruan batek, Euskaltzaindiko lagun batek, bere garaian asko lagundu ziguna gutunak atera genituenean, esaten zuen, nik enituela hainbat froga, hainbat gauza esateko, ez? Bueno, gaur egun esan dezaket baditut, topatu dira. Eta nire galdera zan, zergatik dator, Guatemalan olako egoera eroso batean dagoen apaiz bat, katedralaren ondoan apaiza zan, eskola bat erosita zaukan, eskola horretan, eskola pribatu bat sortua zaukan, beste eskola batean zuzendaria zan eta eskolak ematen zituen unibertsitatean, eta Eusko Gogoa aldizkariak diruak ematen zituen. Ze lortu zuen Guatemalako euskaldun guztiek eta harreman sare horretan, iragarkiak ipintzea, aldizkaria doainik ateratzea eta aberastasun bat izatea. Horregatik pagatzen zituen idazleak. Idazleek artikulak bialtzen bali zituen ere pagatu egiten zuen. Nork egiten zuen hori? Inorkaz. Eta hori ere bertan ekarri zuen, atera kontuak. Orduan, badago hor gutunen bat, eta Monzonek ja 1953an galdetzen dio. Egokia alda Guatemalan Eusko Gogoa ukitzea. Zergatik ez da Donibane Garazin. Eta hemen sortzen dira lehenengo aldaketak. Gero urrestarazurekin ere errepikatuko direnak. Garai honetakoak dira, nik ere ezagutzen dituen hainbat adierazpen. Adibidez, 1951 urtean, Frantzian aldatzen da legea, Deixon legea jartzen da martxan, eta eskoletan euskera eman liteke. Eta baditugu ja 12 eskola euskera ematen iparralden. Inork ez digu kontatu hori, ez? Gure kontakizuna da Donostiarrak, Gipuzkoarrak bagera, ez? Nahiko etnozentristak eta historia guk gobernatu dugu hainbat urtetan, baina guain konturatzen gea historia berreskuratzen dugunean, besteek ere euskalgintzan egin dituztela hamaikalan. Eta baditugu 12 irakasle eta 500 haur euskera jasotzen eskoletan. Eta horako kontuak ere baditugu gutunetan benetako mirariak direnak. Aldizkarien aipamena, eta hemen baditugu nagusiak direnak Alderdi, Gernika, Gure Herria, Eusko Gogoa, eta aldizkari hauen jarrera, ez dakit legea dala edo egoeragatik dala da, ez da euskeraz idaztea. Euskeraz idaztea ere, baina lehenengo helburua ez da euskerazko produkzioa ateratzea.
Eta ikusten ditugunak dira aldizkari, euskaldunok egindako aldizkariak, baino kontestuz ez dute euskera lantzen. Eta lantzen bali madute, soilik arlo batzuetan. Eta hemen da, gure lehenengo galdera, zergatik dator Guatemalara. Eta galdera hori, nik uste egokia dela, emango izut erantzuna Jokinek berak emandako lehenengo elkarrizketa aukik zuen Arantzazun berak esango du. Batetik hau bere sorteria dalako, etorriko da untza. Bigarrena, ama hemen duelako. Hirugarrena, ilunpetik ateratzeko garaia iritsi dela pentsatzen duelako. Guatemalan egin duen guztia egiteko gai baldin bada, Euskal Herrian bete-betean asmatuko duela pentsatzen duelako. Euskera gizarte sail guztietara barreiatu behar dela pentsatzen du, eta goin mailakoen artean errotu. Eta ja, 1955 gaude, badu asmo bat guretzako. Eta asmo hori zen izango da Euskal Ikastetxe nagusia, bitartekoa zein da Eusko Gogoa. Eusko Gogoa ez da helburua. Eusko Gogoa da berak erabiltzen duen tresna euskera bultzatzeko eta euskal pentsamendua eta euskal akademia lantzeko. Baina asmoa da Euskal Ikastetxe nagusia egitea. Jakintza zaleen etxea egitea. Bai? Eta azkenik, euskaldunak zatitu daudenik ikusita bada garaia euskaldunak batzeko. Eta batzeko asmo hori kulturalki Eusko Gogoa da. Bai? Legeztatzea. Ez du lortuko legeztatzea. Bere lehenengo asmoan Gurpegi gotzainarekin, Bizkaiko gotzainarekin izango da saiatzea, lortzen duen Eusko Gogoa legeztatzea, ez du lortuko. Eskatuko dizkioten bi gauzak izango dira bat, Eusko Gogoa izen aldatzea, oso aranista dalako, esaten zioten Madrilean, orduan Euskal Gogoa ipiniko du berak, eta bigarrena, irakolara publikoatu egin aurretik, itzulpena entregatu beharko du Madrilen, eta berak esango du, hori ez da posible. Eta ez du egingo. Orduan, maila batean geratuko da kondenatua, iparralden sortuko duen aldizkari hori, kondenatua garai hortako euskaldunek dituzten harreman sareetara. Eta hori da kontrabandoa maila batean. Euskaldunen artean egiten zituzten trampetara mugatzen da. Honek zailtasun izugarriak eragingo izkio, ze euskaldunan diru horiek pilatzeko arazoak izango dituzte. Baina horrek ere behar bada amaieran ondorio larriak ekarriko izkio. Eta bere aldizkariaren amaiera maila batean dirua izango da. Ez bere asmoena, baina bai aldizkariarena. Irakurri nahi zuen labur, Zaitegiren euskara eta kulturaren auziari buruz berak esaten duena. Gogoa, euskaldunen gogoa eta hizkuntza. Eta berak dio, gizon batek amarengandik ikasitako hizkuntza alboan utzi dezake, ikasitako beste bateaz bizi. Halaz ere, lehenengoarekin hartutako izakera beregan eramango du bere bizi guztian. Zaila edo bere lehenengo gogoa zeharo aldatu. Personan. Ez da horrelaxe gertatzen herriengan. Ezin herri batek bere lehenengo hizkera utzi eta beste berri bat hartu ezkero, bere lehendabiziko gogoa haren atzetik joango zaio. Nahi eta nahi ez. Eta hizkuntza berriarena bihotzerako sartuko zaio. Gure Euskadin zinez gertatzen ari dena. Ezagun egiten zaizu egoera hau, ez? Nola erdalduntzen ari gean eta espainolak izanez, ze gustora aurkitzen diren batzuk, identifikatzen ditugu argi eta garbi. Bere pensamendua, eta hau ezin aguanta, aurrekoan bialdi nion gai honen inguruan tesia egin zuenari, guan botako dut izena, ez? Frantziaren kulturaz, edo Espainia eta Inglaterraren kulturaz, edo beste edozein herriarenaz, mintzatu ezkero, guztiok parantzeraz, espaineraz, englanderaz, eta abar olozten dugu. Zaila oso zaila ere, beste hizkuntzaz egina izatea, alezkotzat hartzea. Frantziren kultura, parantzeraz, egina dana. Ziur baino ziurrago. Oro bat, Espainiarena, espainiareraz. Inglaterrarena, englanderaz. Eta berdin guztiarena, bakoitzaren hizkeraz. Euskal kulturaz bada, euskeraz egindakoa. Besterik ez. Bueno, esan nahi dizuet, 2018an izan nuan, Ibaiena.
Ibaien tesia, 18an, hortxik. Argitaratu zuen Ibai Iztuetak, Pauloren semeak, bere tesia. Gero liburua publiko egin zuen Euske Baskonean. Kultura baska versus euskal kultura. Eta garai batean, el imposible vencidoan gertatu dan fenomeno berdina gertatu zen 2018 urtean. Izugarrizko egurra eman zioten, baina lortu zuen tesia gainditzea. Eta esaten duena da, horixe bera, euskal kultura euskeraz egiten dena. Oraindikan jende askok dudatan ipintzen duena. Kontakizun hau bera, defentsa hau euskal munduan, zaitegik egingo du 1955 urtean. Bera da gaur eguneko tesietan egiten ditugun lanketaran, lehenengo identifikazio publikoa pensamenduarena, eusko gogoan adierazten zaiguna. Eta honetan da garrantzitsua gizon hau. Ez eusko gogoa aldizkari egin zuelako, ez Platonen liburuak euskeratu zituelako, ez. Euskaldunak euskeraz. Eta euskalduna bada garaia, gure herria libre izan ebali madugu, euskal pensamendua garatzeko. Hori izan zen bere asmoa. Horregatik etorriko da Guatemalatik Euskal Herrira. Eta ez beak nahita bakarrik. Agirre lehendakariak eskatuta. Eta esaten dut orain, hori evidentziak hortaraino eramaten hautelako. Bere garaian susmoak nituen, bota nuen ustea neukala Agirre deituta etorriko dela Euskal Herrira, gaur egun irutze zait dauden gutunarekin esan litekela, hori ez da horrela, eskatu zioten otortzea. Ekartzeko aldizkaria, euskera zegoen aldizkaria importantena zalako garai horretan, eta gaina Euskal Batzar orokorra burutu behar zutelako. Baina guen. Bueno, zeintzu dira gutun horiek? Urrestarazuk Handimari. Euskal Batzar orokorrerako gauza gertatzen ari dira. Lehendakarian nahia eta guztiona, euskerari toki berezi eta nabarienetako bat ematea da. Ionen eusko deian ikusiko duzu gai honezaz idazten duguna. Lehenengoa. Bigarren erreferentzia. Ekainean, 1995ko ekainaren 20an. Entzun dudanez, batzar hontan euskerari eman nahi diote lehendakariak eta bestek ere garrantzia handiena. Eskutartean darabilzketen asmoen artean, euskal liburuei erakusketa bat antolatu nahi dute. Ta garrantzia handiagoa dana, Europa eta alizan ezkero ludi guztiko filologoen batzar berezi bat eratu eta zehatzen apaindu. Beraz, zuen laguntza ere hortarako beharra izango litzake. Eta bertara, zaitegi jauna, edo zerorri, edo biok, etorriko bazinate, ederkien. Hau dago midapena. Urrestarazu da kultur mugimenduan, Agirreren nahiak islatzen zabaltzen dituen. Eta hemen daukazue. Beste gutun bat, hilabete batzu berandugo, urrian, azaroan, lehendakariari erakutsi nion zure gutuna, eta bere kezka nagusina ere aldizkariarena da. Zaitegirekin hitz egiteko gogoz duzute, bai aldizkaritaz, baita batzarretaz ere. Eta historian dakiguna da, zaitegi gontzala Parisen izango dan batzar honetan, ez izen batekin, eta izugarrizko diskursoa egingo duena, euskal munduaz, egitarauaz, irakasleetaz, hezkuntza nola egituratu, berak dioen bezala, eusko jaurlaritza honetarako edo etorriko danerako. Askatasun eguna etortzen danerako. Eta bere dokumentuak hor ditugu. Untze gertatuko da batzarra eta gero, kultura eta euskeraren aldeko batzorde bat antolatuko dutela. Eta batzorde horren buru zaitegi izendatuko dute. Bueno, bada zerbait, bai? Bueno, zer da egitarau honetan, hauek lortuko dutena da idazleen euskal etxe bat ezartzea Miarritzen. Baionan nahi zuten, baina Miarritzen lortuko dutena. Batzar honetan, zaitegiren asmoa da, Txomin Jakak Hortarjarena ekartzea Argentinatik onuntza. Ez da gertatuko. Baina bere dokumentuetan, ikusten dugu bere gutunetan, zenolako egitasmoak zituzten. Eta hemen da, garrantzitsuena hauxe da. Zer da egin behar dutena? Eusko Jaurlaritzari dei egin. Euskal mundua, kultur mugimendu hori, jakintza mundua, egituratu kulturara eutxi eta edatu behar dute. Eta zer egin behar duten esango diote. Beraiek izango dira batzorde horren, zer egin behar duten identifikatuko dutenak.
Bale? Lehenengo batzarrak euskal kultura eta euskara izango dira. Bai? Jaka Kortajarenarekin dituen gutunak. Ikusi nuaino iristen ziran. Zer da? Euskara gure hizkera izaki edonolako gaiak erabiltzeko egokierazi landu edertu eta zabaltzeko alaginak egin. Hortarako Eusko Gogoa aldizkaria erabiliko dugu. Bai? Hilero idazti bat hartuko dugu. Eta aldala beste aldizkari bat sortuko dugu euskara gaietarako. Bai? Euskal idazleen alkartasuna sortu. Eta hori da Arrasaten sortuko duten Euskaltzandiaren itzalpean izen hartuko duena. Eta bertan bertaratuko dituzte 200 gazte, apaiz, euskaltzale, euskal batasun hori lantzeko. Bidea ondo hasiko da, izango da, atxekabea onditzengo da, izugarrizko desastrea. Urtetan ikusiko duguna, zatiketak nola ematen dira, izugarrizko desastrea izango da. Eta onerako etxarrerako hori da daukaguna. Baina alegina zaitegik egingo du. Eta hemen sortuko da hori. Mugimendu horretan zaitegi biliko da Euskal Herrian barrena, Eibarren, Bilbon, Gasteizen, Iruñan, euskaltzaleekin hitz egiten. Egingo du azterketa zer produzitzen den, zer ez dan produzitzen, analisi sakon bat egingo du euskal munduarena. Eta legin honetan, berak bakarrik egingo du honetan, eta kokatuko ditu hainbat egile. Gero sartuko naiz euskaltzaindiarekin, baina momentuz hori. Zer da jakak eskatzen diona, egin behar dutena, zaitegik ere berdin esateko, liburutegi nazionala. Non dugu liburutegi nazionala? Asmo berriak dira, Museo Nazionala, Liburutegi Nazionala, 1956an. Ikastola nagusia, irakasleak prestatzeko eta jakintza gaietan katedratikoak sortzeko. Etorkizuneko unibertsitateetan gai horiek nor landu behar dituen esango dute. Hezkuntza egitasmo oso bat, nola hezkuntza egituratu, eta egitasmo oso bat egingo dute. Eta izugarria dana da, egitasmo horretan, zer nun, ze eskola dauden, ze irakasle dituzten, dana neurtuta ukiko dute. Bai? Argitaletxea. Eta hau da beste proposamen bat egingo diona Agirreri. Eosi ezazu iparraldean dagoen argitaletxe honen akzio hauek, eta ja ukiko dugu gure euskal argitaletxea. Proposamen hau, ezagun egingo zaizue, beteko da 70. hamarkadan, ezagun egingo zaigun argitaletxe batekin elkarrekin. Beste batzuek egingo dute ostera. Baina argitaletxaren asmoa eta publikazioak euskeraz egiteko etxe hori miarritzen jarri nahi zuten. Eta bere dira egingo dituztenak. Bueno, luzatzen nahi naiz, sartuko naiz ze fenomeno emango diran, eta ja egurra emango diogu bukaerara, bintzat zuek ulertzeko, kontuatzen naiz pasatu dala hau, ez? Bi jarrera ikusten ditugu. 1920 hamarkadan ja identifikatzen dira Jesusen Lagundian euskaltzaleak direnak eta euskaldunak direnak, hau da, euskaldunak dira izatez euskal munduti datozelako, familiak euskaldunak direlako, behar bada euskeraz ez dira trebatzen, ez dira lantzen, eta hor lehenengo identifikazioa izango da, zaitegiren taldean izango dira, euskaldunak eta euskaltzaleak direnak. Eta euskaltzaleak direnak da euskal mundu horretan burrukan hasiko direnak. Eta hauek izango dira, Horixe, Estefania, Olabide, eskola guzti hau, zaitegi barne. Bueno, garai honetan, zaitegi identifikatuko ditu euskaralariak. Eta hauek dira, euskal munduan, agintego organoetan dauden asko, euskaldunak direnak, baina euskara bultzatzen ez dutenak. Eta euskaralariak ditugu, euskaltzaindian, euskal aldizkarietan, Eusko Jaurlaritzan eta gobernu organo askoetan. Orduan ikusi zer eskatzen zioten zaitegiri garai honetan. Beraien ze asmoak, jakintza, Euskal Ikastetxe Nagusia, Liburutegi Nazionala, eta eskatzen diotena da ipuiak egitea. Eta zuek esango diazue. Nola da posible? Botako dut gure artean, hau da, Paulo Iztuetari semeak adarra jotzeko eskatzen zion gauza bera. Enekok esaten zion, zuk bai, hildakoen historiak eta izugarrizko liburuak, baina ez dezu inoiz ipui bat egin. Adarra jotzeko egiten zion. Hauek ez zuten adarra jotzeko egiten. Eta izugarrizko, nahi eragiten didena da, nola posible, agintean daudenak, euskaladariak, baskuentzistak izango direnak, nola izorratzen duten asmo bat, eta
benetan gidariak izan barrien nahi, zer egin behar duten agintzen diotenak. Eta agintzen diotena da ipuiak egitea. Egia da Euskal Liburuak behar zirela, egiten ari ziren. Badaude, guan dela gaurre topatu dugu, ez? Potxolo izeneko ipuia, 1948an, iparraldean egina. Atzo topatutakoa, bai? Baina, bueno. Zer da, garai honetako eztabaidarik importantena, eta nik uste hori datorren urtean Ibaiek egiten duena da, Euskaltzaindia da. Eta Euskaltzaindian egituratzen da, politikoki talde berriak direnean, Euskaltzaindian egituratzen hasiko dana da, hizkuntz bat gai guztietarako, jakintzarako. Eta hori lantzen den bitartean, Euskaltzaindiak egingo ditu, izugarrizko prustadak egingo ditu, izugarrizko hutsegiteak egingo ditu. Garai honetan ja, Zaitegi ikusten zuen bere burua Euskaltzainak aukeratzeko moduan. Eta 1951 urtean ari naiz. Eta beraia proposatuko du, Euskagoan lan egiten duten idazle guztien artean, Euskaltzainak aukeratzeko galdetegi bat planteatuko du. Gugera talderik euskaldunena, gugera abertzaleak, zergatik ez guk aukeratu Euskaltzainak. Eta beren proposamenak eukiko dituzte. Azkue dagoen bitartean, ez dute Euskaltzain burua aukeratuko. Baina ja bitarte horretan, ardura dute euskara munduan. Zer gertatuko da 1955-etik aurrera, izugarrizko iskanbilak. Zaitegi urgazle egingo dute, baina urgazle aukerak eta horretan, erabaki politikoak hartzen dira. Eta erabaki politiko hietan aurrez aurren horaukiko du Mitxelena. Eta oso ezaguna zaigu, prozesu guzti horretan, Mitxelenare jainkotu dutenak ere bere iritzia aukiko dute, ez? Baina hemen ikusten duguna da Bizkaitarren inguruko mugimendu hori Zaitegik ere nola inguratzen duen. Eta hemen hasten da goratzen zaten nola hiztegi eta hitz egin dizuedan, Olabide Zale taldea. Hiztegi zarra edo hiztegi berria. Eta hemen ere hiztegian modernismoaren identifikazioa ematen da. Orduan, izugarrizko salaketak egingo dira, eusko gogoan idazten dutenak, ez dela euskera esango dute, ez dutela idazten herriarentzako, mundu guztiarentzako, eta Zaitegiren defensa da, barkatu guk aztertu ditugu liburu zar guzti hauek, hiztegi hauek ditugu, hau da gure euskera, utzi gu pakean, esnatu lotan daudenak. Eta hor egongo dian iskabilak izango dira oso ezagunak, oso interesgarriak. Baina behar bada, Mitxelenaren ikuspegia ekarri gabe ezin gehiegi sartu, baina bueno. Etxaien aurtean, bai identifikatuko dituzte etxaiak, eta bat izango da Arruebera, eta bestea Berriatua eta Irigoien. Baina bueno, gutunetarako, baina bueno. Bueno, gutunetan ere esango dutena da, Eganekoekin, Mitxelenarekin ere bai, bat dituzela izugarrizko ikamikak. Eta hemen, diru kontuetaz ere ari gera, nor zer egiten duen, zer publikatzen duen, nondik eskuratzen ditun diruak, eta Zaitegiren diruak publizidadea galdu ezkeoz, izango dira arpidedunak, baina hauen diruak ez. Euskaltzainen diruak diputazioa da, Euskaltzainen dirua Bilboko udala da, Donostiko udalea da, Urkijo mintegia da, eta horiek dira frankotarrak. Gogoratu Euskaltzaindia gara horretan legeztatuta zegoen erakundea zala. Eta bere bilerak gazteleraz egiten zituztela. Gero akta txiki bat egiten zuten batzutan euskeraz, baina eta publikatzen zuten 90% kastellano zala. Eta oso aldizkari gutxi. Eganen ere berdina, eta Zaitegik salatzen duena da, hauek aldizkari bat egiten duteneako nik lau atera ditut. Eta egia da, eta zenbakiak hor daude. Baina, bueno, badaude oso gutun interesanteak nolak akazten duten Euskaltzaindia eta zein aukeratzen duten. Horretan, adibidea jarriko dizuet, nik enun ezagutzen, espero zuek ezagutzen, Maria Dolores Agerre, Barrentxordoren arreba, Donostiko irakaslea, nik ez dut ezagutzen, aukeratu izan zen urgazle bezala, eta berak proposatzen duena nola da posible. Zergatik ez Zipitri Albira, Euskal irakaslemea, asko zelan gehiago egin du, ez? Orduan, berak neurtzen ditu, euskeraz nork zer egin duen, eta euskaltzalea dan edo ez. Eta hemen ikusten dena da, aukeratzen dituzten asko, talde horretan gero botoa izango dutenak, politikoki aukeratuak direla. Atera kontuak euskaltzainditik dirua jasotzen dutenak hainbat direla, hortik bizi direla. Eta orduan, hor ikusten dugu gaur egun ezagutzen ditugun baitere, kultura mugimenduetarako ze diru erabiltzen diran, ez? Ez dut gehiago sakonduko horretan,
Bueno, 1957ko etorri eta urte terdira bazekien ez zuela ezer lortuko. Eta hau gutunetan esaten dio Andi Mari. Nire ametsak utzi eta berriro Ameriketara joan. Badakit herrita egingo diazula, ez dakit zer, ez dago zeginik. Asmo hauek genituen, baina ez dugu ezer egingo. Benetan, ariketa politiko hori, ekintzailetza hori burutzen ez dalako. Atera kontuak Zaitegik, Belez de Mendizabalek esaten du izugarrizko dirutzarekin etorri zala honuntza, egia da, zenbakiek ala esaten dute, nik ez ditut zenbakiak ezagutzen, berak ezagutzen ditu, beti zai egon naiz, ikusi nahiko nituzke. Egia da, Agirrek lehendakariak eskatzen zionen mesedez eman dirua elkarte honi berak bere poltsikotik ematen zuela. Agirrerekin zeukan hitzarmena izan zen Miarritzeko etxearen alokairua, eta arpidetza bat, eta gero Euskal Gobernuaren bitartez arpidetzak zabalduko zirela, baina ikusten duguna da, Agirre hiltzen danean, diruturriak bukatu egiten direla. Naiz eta Leizaolak agindu, pagatuko diola alogera, ez du egiten. Eta hor, diruak bukatzen zaizkionen, itotzen danean, dirua eskatuz bueltatuko da Guatemalara. Bueno, porrota diote batzuk, eta ja amaitzeko, Nik jaso izan ditut hemen kritika batzuk, eta beti kontatzen duten, batetik bat zan, Jokin Zaitegi, oker zegoen eta porrot egin zuen. Izugarrizko mina hartzen den Nikolako identifikazioak egiten duen dituztenean. Noski, Euskaltzaindian lanean malima zaude, zentzua dauka. Zentzua dauka hau esateak. Porrot egin zuen, Jokin Zaitegi porrot egin balima zuen, Agirrek ere porrot egin zuen. Ez dut uste inorrei okurrituko zaionik hemen esatea, Agirre lehendakariak porrot egin zuela. Baina Agirre lehendakarien asmo honak ez ziren bete. Interesak ekonomikoak zirelako eta ez kultur edo kulturgileen mailakoak. Eta horren bai erabiliko dut, Paulok bere garaian erabiltzen zuen esaldi bera. Parisen Alkondara bakarrean ibiltzen ziran hoiek nun dira gaur, nola jazten dute. Eta hori ikusiko dituzue, nun bukatu duten Parisen lanean egon ziren guzti horiek, eta zenolako karguak dituzten. Euskal mundua ez zuten indartu. Eta Leizaola boterera iristen danean, gutxiago. Zatik eta Euskal munduan emango da ere. Gaztek eta beste bide batzuk hartuko dituzte, politikoak ezagutzen ditugunak. Eusko Alderdi Jeltzalearen eta etakoen arteko mugimenduak euskaltzaleen inguruan oso indartsuak ziren, baina zatiketak politikoak izan ziren. Eta ordukoak dira eta kulturala mugimendu horretan emango direnak. Eta danok ezagutzen dugu 60. hamarkada horretan, zenolako berpizkundea eman genduen Euskal munduan. Maila guztietan, Euskalan, ikastolan, kultur mugimenduetan, Euskal dantzarien egunean, eta abar. Eta aurretikan egitasmo horiek bultzatzen hasi zirenak hauek dira. Aurreko urratsa ezin da ulertu eusko gogoa gabe, egan, jakinekoei badio, mezu bate badio, jakin hiltzen danean, jakinekoekin esaten duen, jake eusko gogoa hildan ezkeoz, zuen idazleak ekarri gurera. Izugarrizko mina hartuko du, Jokinek. CRS, eusko gogoa aldizkaria galdu, eta CRS egiten dan, pasapagina eta hurrengoa. Eta holakoak ere baditu. Min hartzen dudan, eta beti esango dut, eta izenik ez dut aipatuko, baina segituen harrapatuko nazue, Kixote bat dala esaten danean, min gehiago hartzen dut. Ze Kixote baten identifikazioa egiten balima dezute, irakurriko izuet, eta hau iarekin, ez dut inoiz egiten iarena, baina egin dut iarekin, zuk ere berdin egin zen ian esan da, izaerak, Kixote bat zer da, ameslaria, fenomeno, zintzoa, noblea, eskuzabala, ausarta, baino era berean, inozoa, tematia. Psikologikoki, fantasiatxua, ametszalea, baino era berean zoratua, burutik egina. Pertsonain miresgarria izan arren, inspiratzailea izan arren,
kontzeptu guzti hauek biltzen dira jogintzaitegirengan, Kixote bezala identifikatzen dezunean. Nik bat gehituko nuke, espainola. Kultura espainolaren adirazgarri nagusiena. Izugarrizko mina hartzen dut Kixoteren eira entzuten dudan bakoitzean. Ez dut onartzen. Ez dut onartzen. Eta ez dut onartzen, eta honekin bukatuko eta borobilduko dut, 1950 urtean idazle talde honek, eta ez zaitegi bakarrik, berak ere ez du bere izena horren beste goraipatzen, taldea goraipatzen du. Gaur egun tesiak egiten ditugu pentsamendu guzti hau aztertzeko garaian. Gaur egun tesiak egiten ditugu, azterketak egin ditugu. Lehenengoan ere eskura iritsi zena, Paulo Iztuetak, Irungo Sarian egingo duena, inteligentzia klimatoaren orbelak lanean, 1990-2000 hamarkadan, euskeraz argitaratuko diren lanen azterketa. Urte batzuk geroago, bere semeak egingo du. Tesia izango dana. Euskal kultura versus kultura baska. Eta azkenekoz, egin gendun azkeneko lana Paulorekin izango da 2010-2020 hamarkada. Nun aztertzen dugun, erakunde publikoek, pribatuek, lantalde txikiek, euskal produkzioa zer egiten duten. Zer egiten duten, zer argitaratzen duten, eta nun argitaratzen duten. Eta gure interesa da akademia. Ez fikzioa. Eta ikusten duguna da, erakunde importante guzti horiek fikzio asko egiten dutela eta jakintza gutxi. Eta noski, Pauloren argitaletxea pikutara juntzan ezkeoz, geratu gera bakarrik une honetan, UEU, Uztaro, behar bada Naparrek ere laguntzen diguten, naiz eta ez dan bakarrik soilik euskeraz, Fontes eta Uarte de San Juan, baditugu ate batzuk, baino liburu gintzan, lortzen ditugu, olako harreman sareetan egiten ditugu, ez ditugu. Eta bukatu nahi dez, zirkuloa azkenekoan, jakintza zergatik dan horren importantea, gaur hitzaldira etorri dan aritzen lan bat aipatuz, publikatuta ez dagoena goendikan, baimenik eman ez diotelako, baina lortuko dugu. Nun aztertzen duen euskerazko produkzio akademiko guzti hori, unibertsitatera iristen dan edo ez. Eta ze mailatan. Eta azterketa hori burutzen dugunean, jabetzen gera, euneko gehiean gehientsunak, eta batek asko jota euneko 30, euskerazko ikasketa unibertsitarioetan, gehienak euneko 27. Eta maila batean, gizarte zientziatan euneko 20 bakarrik iristen dira. Ulertzeko, ze importantea da euskerazko produkzioa unibertsitatean. Pentsamentua da. Eta gure unibertsitate UPV famoso honetan, ez dago euskal pentsamenturik. Atera kontuak euskalgintzan lan egiten dezuteneak zenolako haserrealdiak ditugun A, B eta D eredu hoiekin. Erabat konpensatorioa da. Ziria sartzen digute. Euskaldunak egon bare. D ereduan ikasi dezakezue. Eta era berean ikastolaren kontrako mugimenduak altxatzen dituzte. Funtzio publikoetan euskera ez dela beharrezkoare esaten digute. Hor kokatzen da zaitegi. Niretzako izugarrizko deskubrimentua izan da. Nien nintzen inor, Legorretan jaiotakoa herri txiki batean, euskal mundura urruti, behar da politikan gehiago, eta Paulori esker bide hau egin duena. Eta opadizuet, arrasaten, guk egiten ari gean lan berdinean, zuek egiten izaten euskalgintzan lan berdinarekin jarraitzea. Ze zuek gabe ez dugu lortuko eskerri hau askatzea eta batzea. Eta honekin amaitzen dut eskerrak bihotzetik emanez, arrasateko herritar guztiei. Mi esker. Eta nahi bazue juntatzea hitz egitea librezako zen, nahi bazu galderak egin. Asko dago guandik kontatzen. Esan nahi zuete, ziakoarena izan da izugarrizko aurkikuntza. Guatemalako historia oso polita da. Eta Guatemalakoan aurreratuko izuet, Txilen gertatu zena ezaguna egiten zaizu, ez? Allenderen hilketa eta ziak egindako mugimendu hori. Uste, teoria del shock, ez da teoria del shock, nola da? Badago lan bat eginda horren azterketa egiten duena, ez? Oda, pensamendu modernista bat Ameriketatik Txilera eraman unibertsitatean, eta nola iraultza bat nola sortu. Gaur egun iarekin egiten ari diren lanketa antzeko bat. Lehenengo mugimendua izango da Guatemalan. Eta Guatemalan
gobernu demokratiko horrek unibertsitate sortuko duena aldaketak bultzatzen dituen herri horretan eta amerikanoen interesen kontra altxatzen danean, ziak egingo du izugarrizko sarraskia. Argazkietan uste bat zegoela, 250.000 hildako eta desagertu 50 urtetan. Espainian baino gehiago. Eta inork ez du ahotsa altxatu oraindik, ez? Horzan zaitegi. Horzan Che Guevara ere, bai, Guatemalan. Baina zaitegi horzan. Eta zerrenda horretan, komunismoaren teoria, komunistak direnak hoien bilagoaz, hori da aplikatuko dutena. Eta dokumentuetan azaltzen da, Elizak hori bindartu zuela ere ikusten da dokumentu batean, eta Kalagariz dokumentu horretan azaltzen da Joaquin de Zarategi, ez da gino jartzen dan, Jokin zaitegi. Besteen artean. Oso historia polita, unkigarria, mingarria benetan, baina hori beste un bateako. Interesa aukiko batzen dute, beste Tarazenaren tesi hori irakurtzea, izugarri polita, izugarri aberatsa. Ezin zuten ikutu. Atera kontuak konkordatoak, Elizaren konkordatoak gaur egun ditugunan. Atera kontuak hemen ere gaur egun ditugun salaketa guzti hauek, ez? Elizaren bortxaketak umei, ezin ditugu epaiketetara ebi aldo. Erromak epaitu behar ditu. Eta hori da konkordatoa. Da, han ere antzeko gertatzen zen, ezin zen ukitu eta barkatu. Gotzainaren urrengoa zen, lagun mina. Nork ikutuko du zaitegian, inorkaz. Izugarrizko influentzia zuen, izugarrizkoa. Baita. Bai. Izan liteke, nik ez dute, ez dugu gutuna falta zaizkigu, gutun horietan ez ditut, ez da hori azaltzen. Eta unibertsitatean egon zinenak, adibidez, Sebastian Andreute angeatuko da, baita Aguado Andreute angeatuko da, alaba dagoen unibertsitatean. Badaude bere garaian Bost Jinperarean egongo da, asko Mexikora jungo dira, 200 inguru, bera ez, bera angeatuko da. Eta nik uste daukan harreman sare horrek babesten zuela eta Gotzaiarena da bat. Oso estimatua, naiz da irakurri ditut egunkarietan, Los Rojos, Komunistas, Guatemaleko egunkarietan, nik ez dut uste inor. Beste hor ikusi ez dute emakume bat, ez dut ezagutun Mercedes Contreras de Muxon de Contreras, odia Belgikako hau familiz jasotzen dute kargua, dia Belgikako konsulak El Salvadorren. Eta zaitegi El Salvadorren egontzan, bere semea egontzan, Jesusen lagundian seminarioan, eta harremana hortik egin zuen. Izan, izugarrizko aberatsak. Bisitan jo nintzanean, bere iloba antzan konsula. Eduardo Muxon, antzian. Eta izugarrizko harremana aukiko du emakumeenekin, horixe ere han jarriko da lanean, eta bere finka, bere negozioak horixek eramango izkio. Izugarria da. Eta gero eskola erosiko dutenean, Landibar Lizeoa, honen dirukin egingo du, eta negozioa egingo dute eskola pribatu horretan. Eta bere eskola oso entzutxe famosoa izan zanak. Zegoen katedralaren 3 etxe, argazkiak ipini ditut, ez? Azaldu dira. Apaizonena da izugarria. Euskaldenekin hitzein da, histori batzuk, baina beraiek esaten zidatena eta Kontrerasek esaten zidana da, ez zeuken zergatik. Zergatik jun. Hemen zan famosoa zan, ezaguna. Antzerkiak esaten ditugunean, dia Vitoria Eugenian sortzen den antzerki bat, Merei eta horako antzerkiak egiten zirenean, zuzendariak zaitegi zuen aldamenean antzerkia prestatzeko. Heladerako kontuetan bera zalako aditua. Izugarrizkoak. Eta egea opera moduko antzerkiak eta famosoak eta izugarrizko zirkoak. Zen mundua, oso histori polita. Tristea amaiera, baino ala. Baina hori beste bateako. Egingo dugu beste bat. Euskal Aldetik
Behar bada baiz, ez dut denbora ondo, ez dut akademikoki prestatu hitzaldian nahi nun gauza bota, badaude gauza batzuk dian bezala behar bada nik gero irakurtzerakoan moldatu dut, baina badut nahi bali mazut erakutsiko izu zer dan, eta eman dezaket. Nik bai esan nahi dizuetena da, dokumentu asko daude, Euskaltzaindiaren zean, webean sartzen baldin bazarte dituzte bere gutunak. Nik rekomendatuko izkizuet, Zaitegiren gutundegia aztertu baino, aztertu Handimarena. Zaitegiren gutunak Handimari. Karakasera bidaltzen dituenak. Ze horiek dira gure gutundegian nik tesi egin nuenean lortu ez genituztenak. Zen, ez zidaten esan Euskaltzaindian Jokin Zaitegiren gutunak aztertzen ari nintzela, Handimarenak antzirela. Eta geratu ziraiten, 100 bat gutun aztertu gabe. Kuriosoa, Oain mina hartzen dut, bere garaian nintzen jabeturein. Eta oain esaten, nola gehan Euskaldunak. Eta Zaitegiren gutunetan esaten geha, 4 geha, eta lare 4 horiek ezin alkartu. Eharki gaude. Herria salbatzeko mogun gara hemen. Behar bada esaten dezun egia, behar bada nik aldatu dut. Baina eskuratzen maituzu, interesali magoezue, bilatu Urrestarazuren gutunak Handimari eta Zaitegirenak Handimari. Eta horren ekanei aurreratu dio, dago Agirre lehendakariaren hilobiratzea, Baionako kontakizun osoa, nola izan zen, Zaitegiren hitzetan. Dokumentu oso polita. Badago nola esan dizun, Beio Portu Tolosako musika egile eta zuzendariaren kurrikulun osoa. Eta bilatu ditut dokumentuetan, ez da inuna azaltzen bere kurrikulun osoa. Eta Zaitegiri eskatuko dio laguntza, Venezuelara jotzeko musika saio batzuk antolatzeko Handimaren bitartez. Eta hau da lortuko dutena Zaitegi eta harremanak mundu guztian zer. Eta behar dutenean, beste kontu bada hori ez, dirua behar dutenean, hauek ziran, Handimari gutun bat idatzi, edo ekineko idatzi Argentinan, dirua behar dugu egin jaialdi bat, eta dirua lortzen zuten guztietarako. Eta honetan, mirariak egiten zituzten, mirariak. Irarkola, argitaletxea hasi behar dugu, Venezuelatikan asteburu batean. Eta hola, Euskal mundua atzerrian, Euskal munduak dirua egin zuen, enpresak sortu zituen. Guatemalako mugimenduak Muñoz Meanirekin izan ziren akademikoak eta jende kualifikatua. Herria altxatzeko, unibertsitate egiteko, jende akademikoak zirenak eta jende kualifikatua nahi zuten. Eta lortuko dute herria altxatzea. Eta Euskaldunak izango dira punta kontakoak. Gaur egun Guatemalara bali mazazte, Altuna restaurantera jo. Usu ez polilla. Euskaldunak. Eta Mexiko neberdin, Venezuela neberdin, Argentina nebai, Guatemalako hotelak Euskaldunena dira, eta berdin Ameriketan, San Francisco la joan, Euskaldunak. Oso mundu interesantea da erbestean, oso. Eta hauena, bai. Gerra garaitxean arrasaten 3 apaiz fusilatu zituzten fascistek. Suposatzen dut Zaitegiren lagunak edo izango zela. Zaila da hori esaten gertatzen dena da, jesuiten mundua da oso mundu itxia. Zaitegi kaptatu egingo dute hemen, oso umetan, eta ustet 14 o 15 urtekin ja Durangora eramango dute. Eta bizitza Durangon egiten dute, familietik kanpo, udaran bakarrik etortzen ziren aste batzutan etxera. Eta neukitzen dituzte latina ikasten. Eta behin hori egiten dutenean ja konbentura doaz. Ja badaude edo Oinan, edo gero Loiolan. Ez dute bizitzarik familian, gutunen bitartez. Ez dakit ze harremanak izan zituen herrian, baina esate dizut mundu hori da, eta garai hortako familiek umeak ematen zituzten elizari beharrak zituztelako. Baina kaptazio lan hori apaizek egiten zuten. Torzen ziren herrietara, zezin hartu dezakegu eta Durangora eramango dute. Ez dakit zer esan ze udaran etorriko zen etxera bisitan, baina normalean, uste bizitzako urte guztiak, aurrena Oinan, gero Loiolan,
Gero 3 urtez maisutza lanak egin zituen Venezuelan, Meridan, eta gero Meridatik etorri, zuen Euskal Herria zapaldu. Ja, Errepublika garaiak iritsi zian eta Belgikara. Eta gero etorriko da, frankismoaren ondoren horretan, Euskaldunak kanpora. Eta ordoa ja El Salvadorrera, Panaman bolada txiki bat egon ostean. Duda egiten dut, harreman askorik izan zuela herritarrekin. Bai. Baina baleik, ez kasurik egin, ez dut aztertu egizan, baina ez dakit. Nahiko orduan. Bai. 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 Ez di kontakoa. Ba, Jose...
Jose, egon arro, eta nik hortan aritzeken eban atorrek, eta egon arro, ze garai berpizkunde dan garai horren ostera, Euskaldunok egingo duguna izango da ikastolak sortu. Bere garaian betik hasi, ogoitik hasi hori da eztabaida, ikusten dudananek, zaiteke zioen Euskal Jakintza ikastola bat, ikastetxe nagusia sortu bitartean euskara arriskuan egongo da, ez? Oraindik egin ez duguna da ikastolari txapela ipini, ikastola nagusia. Bueno, ni bota nahi dut, Renoti datorren proposamena, Xabier Irujok esaten ninduen Museo Nazional hori sortu beharko gendula, Museo Nazionalean beak liburutegi nazionala ikusten zuen, eta nik uste hori dela gure egitasmoa. Eta garbi daukat, edo guk egiten dugu, agintariek ez dute egingo. Agintariek sortuko dute Gasteizen beste unibertsitate bat, beste bat Iruñan, egingo dute horrelako gauzak, eta guk gurea egin arte, eta hortan aritzek erabiltzen du izberdina, ez? Hezkuntza ikastolizatu arte, ez dugu, eta guk egin beharko dugu. Niri irupena hori da, eta txapel hori, bai da Euskal Ikastetxe nagusia, deitu nahi duzuen bezala. Baina hori izango da gure etxea, eta Euskal Museo Nazionala, liburutegi nazionala, hori izango da gure etxea. Eta horrek emango digu babes hori. Hori da berak esaten zuena, nik hortan sinisten dut. Eta nire, bueno, pitzatuta bagaude, baina ez dut uste burutik egin gaudenik. Eta nik uste hori. Eta nik zuei eskerrak, nik enun ikastola bizi, nik beste guraso batzuk nire lasaietarretan sartu ninduten, baina ikastolak egintzen dituztenak eta hemen badakit batzuk zaudetela, zuen senideak eta ikastolak egintzen dituztenak, arrozen ditu. Bidea hori izan, eta hori izango da ere. Eta eutxi. Nik hola ikusten dut. Bai. Eta hemen jende asko dago euskal gintzan lanean. Eta ez bali mazan egiten, seguro dirua jartzen, o egon zinetela, familikoak, hori da. Bai. Oain falta zaigu lata ematea, oain hasiko gea. Bueno, aipatu nahi dut hori, egun ematen aukera balimako zoi bai iztueta edo Ariz Garmendia entzuteko, aprobetxatu. Ez dezute gozatuko dezue. Bueno, utziko dugu hemen, ebalizuek gero izketa egin, utziko dugu hemen. Eskerrik asko da noi. Muy bien.